Kaixo, atxalde hon denoi. Bueno, itxengo ditugu segundutxo batzuk jendea sartzen hasi arte, eta astero bezala aurkezpentxo txiki batekin hasiko gara. Ongi etorri, Arnasa gara ekimenaren baitan antolatu dugun 8. eta azken elkarrizketa honetara, dagoeneko jakingo duzuen bezala, UEMak, Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak Arnasa gara kanpaina abiatu zuten martxoaren 18an, eta kanpaina horren helburua Euskararen arnasgunetako eta udalerri euskaldunetako egoerak zein diren ezagutaraztea da. Kanpainaren ardatza, Irudamatxo ekoiztetxeak egindako 8 bideo izan dira, eta astero izan dugu aukera bideo horietako bakoitza ikusteko eta udalerri euskaldunetan ohikoak diren zenbait egoeraren inguruan hausnartzeko. Bideo horien inguruan solasteko berriz, astero gonbidatu bat izan dugu hemen, Berriako Instagram kontuan, eta gaur izango dugu azken gonbidatu berezia Ondarrutik. Nainoa Etxebarria batuko da zuzenekora oraintxe. A ver. Kaixo! Aupa! Zeus! Ai, listo, oso ondo. Oso ondo zu? Ondo entzuten duzu? Bai, ondo entzuten dut, perfecto. Bai. Vale, primeran. Bueno, ongi etorri, azken elkarrizketa ontara, eta oin moduan, elkarrizketarekin hasi baino lehen nortzaren aurkeztuko diegu ikuslei. Jungo naiz botatzen zertela batzuk, eta zerbait gehitzeko edo erasteko balin badaukazu, botaraz. Ainoa Etxebarria Ondarrun jaio zen, 1983 urtean, kazetaritza ikasketak egin zituen EHUn, eta gero arte dramatikoa ere ikasi zuen Bilboko Artebi eskolan. Kazetaritzaren arloan eta irratiaren munduan batez ere, Gaztea, Vox eta Gu saioetan entzuna izan dugu, eta Txiringito irratsaioan eta Euskadi irratian ere aritu da lanean. Telebistaren arloan berriz, hainbat lan egin ditu, 5 urtez konki saioan egon zen, eta horrez gain, Goinkale, Aldi Abajo, Kartzela eta Pikuak proiektuetan ere parte hartu du. Antzerkiaren arloan bestalde, da beste lan ugari egin ditu, besteak beste Obabakoak eta 3 emakume, eta gaur egun beste antzerki obra batekin dabil, Bibitxa izenekoa Nerea Gartziarekin batera. Ez dakit daukazun zerbait gehitzeko, azpimarratzeko. Oso ondo. Gaur ala ere Arnasa gara kanpainaren baitan antolatutako solasaldi honetara gonbidatu zaitugu, Arnasa gararen kontuen inguruan hausnartzeko. Ezaguna egingo zaizu kontestu hau, izan ere Kartzela webserian egon zinen, eta esketxa hauetako askotan denetan ez bada ere parte hartu duzu. Zer moduzko esperientzia izan da berriz ere marko honetan lan egitea? Jo, oso ondo, egiz esan ekipu begaina mantenioen bebai, Irudamatxo jukinen marabila bat abiarra etxi, pasan urtin super gusta onginan ez, eta pasan urteko formatu izan zen, webserie formatu izan zen ez, horbe ustartu gendu zen, bizkatu euskalki ezberdinak, webserie batean nastata. Eta urten, esketxeran jo, eta egiz izan da desberdine, eta oso divertigarri izan da, ze, ora planteara bezen ideak eta izan diz, barregarrixak, baina bebai, ostras, realidadiaz bezer ikusixe, demazakarrenak, ez? Bideo horien inguruan izaitzen ari garela, jada argitaratu ditugu guztiak, ez dakit zen izan da zure gustukoena, arreta eman dizuna, batemat azpimarratu nahiko bazenu, zein da hori? Ai, eske... A ber, niri adibidez, ni Tomas Hidalgo naz, errementain nitxan. Eta gero Erika eta honek agertzen izan medikunak etxen, hori bera, eske bai, orokorrin dana guztazta, baina bai, gexen bat igual horretxeke azpimarratuko neukeze. Vale. Gaurkoan ala ere lehen hitzak dakar bigarrena bideoaren inguruan hausnartuko dugu, eta ikusleren batek oraindik ikusi ez badu edo, bideoaren ondik norakoak laburtuko ditugu. Esketx horretan, Graxiarri, Ainoa Etxebarria zuzeu, Erika Olaizola eta Iratxe Urtiaga aktoreak ageri dira, sagarrotegi baten kanpo aldean edo, zuetako 3 euskara solasean ari zarete 3 artean, eta laugarren bat iristen denean, bere ondorioz edo bere eraginez erdarara jotzen duzue guztiok. Azken batean hori islatzen du bideoak, gaur egun oso ohikoa den egoera bat,
eta erdaldun bakar bat taldera batzea nahikoa izaten dela askotan guztiek ez darara jotzeko. Euskaldunen artean modu naturalean euskaraz aritu arren askotan erdarara jotzen dugula adierazten du. Eta erdaldun bat euskarara erakarri beharrean, euskara dela bigarren maila batean uzten duguna, eta askotan ahaztu egiten garela euskarare zubi bat dela solaskideen artean. Hain ohikoa den ez egoera, seguru identifikatuko zenuela zure burua horrelako antzeko egoeraren batean, ezta? Bai, egiz esan, baina, egon itxan pentsaten, ostras, nitzako, denpora baten egon itxan Donostin bizitzen, ero Bilbon bizitzen begon itxan, ez? Eta nitzako, hau, fondu nentzu dena txakurre, eta baide egize, nitzako diferenti dela, adibidez, Ondarrun, zelan biziroten, edo Bilbon edo Donostin zelan bizizan duten, ez? Adibidez, Ondarrun gutakau kuadrian mutil bat italiarra, nire kuadrako baten bikotide bera. Eta bera italiarra da, euskeraz da ikasten, baina, klaro, hasieran erderi bai kontrolaten man zeo zer castellanu, baina hori behetxeman ala nolan, ez? Orduan, lehen gazteleri perfezionagoan esango, eta gero ja euskeriaz azizan ortope. Eta horre digez gertain gazkune beraz, Mikele deitzen da bera mutie, beraz pasan gazkune da, berai zuzentzok orduan, bai etxen duguela igual gazteleraz, on ja bai pasaten gazbizkate euskeri naztea, beraz beroetan zuzenin gazenin, baina kuadrian, aztu etxen gazku, gero bera presente goten dara. Orduan kuadrian guk gero hartin euskeraz etxen dugu, eta berak zozer galtzen bada orduan galdetzezku, eta ai, ostras, Mikel, eta gero traduzio etxen dut zau, ez? Zabe konturatzen Ondarrun guri pasaen gazkune, hoxe dala, tendentzixi edakauela geixen bat euskeraz etxeko, eta igual astutzen gazela kanpotarrak ez da ulertu betzen. Baina, en cambio, igual Donostin edo Bilbon adibidez, bai gertaixan gaztana txiki igual gaztaldin, igual euskeraz berbetan edo, eta baten bat etorten da igual euskeraz jakin ebe, gazteleraz nasara bena berbain, eta bai kontagizaten dela hori gexa, eta bai amaitzen da bela danak erderaz berbetan. Bai. Orduan, xuxurlariaren irten bide hori edo erabili izan duzu kuadrilan edo... Bai, hori da, bai, guk gure kuadrian, bai, aztu etxen gazku, igual gaztelera bueltabik gazela bestik ez da benin ulertzen, hori bai. Eta gero igual beste kaso bat eukixan duenin baten batek erderaz berbatxeko tendentzisi euki eta euskeraz jakin, dakizu momentu euskeraz dakilekuk normalin beti euskera tiraten dugu, baina ez da normalena, konstientena. Osea, neupe bizitzan duten atxeke nire erritxik kanpo, ez da normalena hori. Vale. Gainera, askotan, testu inguru horretan edo errespetuaren kontzeptua aipatzen da, justifikatzeko jarrera hori edo, baina hizkuntzari buruzko eta euskarari buruzko tailerretan aipatzen da, garrantzitsua dela norberak ere bere hizkuntzari eustea ez da. Eta bestela, hizkuntza hegemonikoak, txikiagoak edo gutxituak jango dituelako horretan edo. Horrek eskatzen du ordea autokontziente bat, eta hain justu nor da Tomas Hidalgo esketxean ikusi zaitugu zuri rol kontziente hori hartzen eta zuk euskaraz hitz egin eta erderaz zuri zuzendu arren zuk euskaraz jarraitu hitz egiten. Bai, niri hori askotan pasaren gazta, nik ez da irrubixina zelako ero, askotan jenti pentsa da nik kanpotarra nazela, ero igual, bai ikuste dut tendentzia kexa egoten dela, nire laguna ero euskeraz berratzeko eta nire igual erderaz berratzeko. Orduan, nire bizitzan egunerokotasunin baide hori realidade bat, ez nik askotan bai zuzentzen dut, en plan, ostras, niri bai nien zenke euskeraz, ez? Eta, bai, hoxe izango neuke. Gero, Sagardotegiko esketxean ere, Iratxek aipatzen duen momentu batean, nosotras nunca hablamos en castellano, eta hori esaten du bereinan ere erdaraz. Ari da, nabaria da esketxean, esaldi horre daukan kutsi ironikoa edo, baina askotan euskalduna garela uste dugu eta euskaraz aritzen garela, baina etengabe erabiltzen ditugu erdarazko koletilla edo esaldi horiek. Ezakit, zuzeu ere seguraskit denoi bezala gertatuko zaizula antzeko zerbait, ezta? Bai, hombre, nixo nezaten txe. Hombre, batez gaina guk gure rixan Ondarrun askotan esan da, ez? Guk erderakada asko botaen dauzela, eta hori egizera, baina baide egizez, hizkuntzi aldanik eta garbixen ibilibiko geunkela, saiatun bigazela horretan bebai, baina bebaide beste egi bat eta errealidade bat, azkan finin kalin nilitzek orduan, hau eta beti, betiak hauz ja berbak gero eta eragin gesa dakau bebai inglesanak,
lehen hemen herrixan, ondarron adibidez lehen esaten zan, haringain ganetxa juti. Gero esan korrikan etxa jungona. Eta hon esaten da, errana, son ranin etxa nu. Ordu nahi esan, denpora pasala berbak aldatzen juten di, saiatu bigaz geuri mantentzen, baina, bueno, ez lotzatu ez, eskapaten bagatzu edo sartzen bagatzu beste zeu zer, ez, azkan finin hori bara seinale gure hizkuntzi presenterala, ez, kaleko hizkuntzan, eta ez hizkuntza formal modun bez. Aipatu dugu hasieran, bigarren aldia duzula Arnasagararen testuinguruaren barruan lanean, kartzela webserian egon zinen, eta gainera grabaketa eta misioa amaitu ostean, herri-zerri aritu zineten arnasunen garrantziaz eta hitz egiten. Zenolako esperientzia izan zen herri-zerri joan eta... Oso ondo pasan eban, batu. Nitakatak orduk esen bat, goizueta junginan hori xan zan, nik jentik ezaztan, ondarruterra ez da resulertzen, nik enetzen ulertzen isebez, nik eura, eta zuei ulertzen gatzula pentsatezu, oza, izan zan hori, egiten zan, bilera hori oso ederra izan zan, osea, izan zan gauza bat, bertako jenti super jatorra, baina alusinen gendun ez, osea, harritxute gelditzu ginen herritxik herri junde, eta, ostras, zelan aldatzen dan hizkuntzi eta nik goizuetan, osea, bereziki, flipainean, bertako berbaeriaz, jenti, alusinen eban. Eta, anekdota, divertigarri hori ez aparte edo, eman zizun aukera horretan parte hartzeak, kontziente ezinen zerbaiten inguruan edo gogoeta egiteko? Nik uste dut dano komenta gendunela, ez? Gero aparte, azkan finin zan, leko batzutan aktorik aldatzen juten ginen taldik, ez? Hortu ni adibidez egun baten juten itxan erikaz ez da inoa, beste egun baten juten itxan beste pertsona bategaz, eta gero berbatzen gendun geure hartin zunun egonza, zer ixetan egonza, zeiain gendun, tur baten gendun, ez? Itzuli baten gendun. Eta orduan, klaro, bakotxak esan, etxeman, nik hemen herrixan atarean konklusio hauxe izan zan, eta nik hemen hauxe, eta hemen hauxe gertazan. Eta orokorrin asko repikatzen zin, ez? Jentin egoerak, herrixan egoerak, ez? Batetik, uankezki, ez? Gaztikin. Gaztik igual euskeri gitxe biltzen da bela. Bai biltzen da bela, baina berbak aldatzen duzela. Batuk be, eragin aukira bela gure euskal kixan. Ez, neu pesatzuten, adibide txar bat da, edo, adibide simple bat da morun, ez? Hemen ondarrun lehen haringaingan, eta gero malako baten jentik korrikan esaten, haringaingan esan biharren, ez? Bizkat horretxek kezkak errepikazin geixen bat, baina orokorrin, jenti euskeraz beha bisirela, eta hori, ostras, marabilizan hori dana ikuste, eta jentik ukan ilusin nio edan, ez eta, Ze ondo. Eta adibidez, Arnasguneen kontzertua, Arnasagararen bihotza edo dan Arnasguneen kontzertua, ezagutzen zenuen proiektu hauetan parte hartu baino lehen? Proiektu bera, konturatzen itxan herri batzuk baizinela, ez? Arnasguni terminu, nik hori berbioin, ez, neban holan identifikaten, ez? Ni bain itxan konsiente, adibidez, lekitxo, euskaldune dala geixenguk euskeraz itxen daula berba. Ondarru be bai, ez? Badazela holan herri batzuk, bereziki euskaldunat izela. Horreaz konsientega Arnasgunitan bisigazenok orokorrin esango neuke. Baina ez, bai dekixe, proiektu nori belagunduztela, gauza asko, bizkat identifikaten eta lantzen, bai, zehatxik ez. Oso ondo. Eta bukatzeko, kanpaina sustatu duten erakundean hitzetan, batez ere gazteen gana heldu nahi dute, kanpaina honen eta dinamiko honen bitartez, beraien hizkuntza ohituretan edo eragin nahian. Aipatu dituzuen dela gutxi gazteak, ez dakik sentitzen duzun zure inguruan, gero eta joera handiagoa dagoela erdaretara jozeko edo ohiko jarrerak eta joerak direla. Erdera joteko baino, nik esango neuke bai idazela oso presente erderako berbak. Nik berbak esango neuke, nik bai degixenik neure herrixan, ni nahi horretan, nik neure ingurun ikusten duten atxeketa. Nik neure herrixan, ez dut ikusten gazti geuran hartin erderaz berbetan. Baina bai entzuen dutena da, gero eta berba gexa igual erderaz bai botaren da bezala, euren influentzixak, eurak ikusten da zen youtuberrak, eurak ikusten da zen, orokorren eurak konsumiten da ben edukixak, ez? Referentixak, nondi datu zen hori. Bai, baina, momentu zen hau eskatzen ikusten dutenak. Vale. Eskerrik asko, Ainoa, gaur gurekin izateagatik. Zeuri.
Agurtu baino lehen gogorarazi behar diegu ikuslei, azkeneko zozketa bat prestatzen ari garela zuzeneko hauen baitan. Zozketa horren saria euskarazko aldizkarietarako arpidetza edo euskarazko diskoak eta liburuak erosteko bono txartela da. Zozketa guztietan bezala badaude jarraitu behar dituzten zenbait pauso. Pauso horiek dira lehenik eta behin atsegin duten matea asteko bideoari edo esketxari. Esketxa Instagrameko stories atalean partekatzea eta abildua Arnasagara kontua aipatzea. Arnasagara profila Instagramean jarraitzea, parte hartzeko epemuga ostegunetan amaitzen da eguerdiko 12etan, saria aipatu bezala da arpidetza edo bono txartela aukeran, eta zozketaren irabazleak amaitzeko ostiralero jakinaraziko dira. Mi esker, Ainhoa, hau izan da azkeneko elkarrizketa, mi esker ere gurekin izan dian gonbidatu guztegi azte eta ikuslei ere bai, jarraitzeagatik. Zango dugu elkarren berri eta sorte on zure proiektuetan. Vale, bardin. Agur. Muxu bat, agur. Bardin.